Zuze, ardibeltza izan dakoa zea, ose? Ni ardibeltza izan dakoa, eta oain nik eban naiz. Nik uste betirako izango naizela. Bai? Bai. Baina jarri etiketa hori, o nolatan? Baina gustatzen zait, ja. Bai. Eta orduan ardibeltzetik ardi zurira ez eiz pasa bihar, o... Bueno, bate daki, baina printzipioz ez da nere asmoa, ez ardibeltzak ingatuko naiz. Horrekin gatuko ez, Ai, ama. Ez que guantxe, primera plataforman, atea ezu, ardibeltza izeneko... Bai, saiotxo bat. Saiotxo bat, zeintu dira ardibeltzoiek? Ba, pixkat ni bezala ardibeltz sentitu dianak. Ba, gauza bategatiko bestengatik, pixkat ezberdinak, lekuzkanpo sentitu dian jendea elkarrezketatu dut. Nik neonek esaten dut, lehen esaten izun bezala, ni beti izan naizela pixkat ardibeltza. Bai. Eta bueno, ba, konturatu nintzen, enitzela bakarra mundu hontan, ezta? Asko gehala pixkat ardibeltza sentitu geanak noizbait, ba, arrazoi ezberdinen hori ondo ziok esatekena sentitu gaitu, porque izan etzeate, sentitu itzeate, o nola ziak historia. A ber, ez dakit. Nik baditut arrazoi asko, Bida, azteko izenagatik. Nien Xabi, nire Xabin. Eta bakizu bizi guztin, denai esplikatu behar izate hori, enne hori hauskatu beharra, hori ja pixkat ardibeltze izatea da. Pixka sentiaraz ez zaituela. Edo, ni jaio nintzen, abendun 24, Joseba. Bai? Olentzerokin batea. Jope, da hori... Nire semian urteak izan ditu guantxe eta zantzit, okerrena da. Gabonetan zorionak etia. Bez? 24 horregunean... Jende asko, kordea. Izan behar du txarra, eta hola se kontatzen zen biak. Jende asko esaten dit, zera izki ez, ze un txarra eta, nik ez eta aukeratu egun hori. Beti esplikazioak eman behar. Baina ingo zizkien oparilla bikoitza egingo zizkien, ez da? Trampa dao. Txikitan bai, horren zer etortzen zitzaia, baina gero ian, esan zuen, baina naizen, horren etxetik pasako, ze honen jau opari bauzken. Gatxiz da, Omar. Bueno, arrazoi asko gatik, Joseba. Eta pixkat elkarrezketak hortik doaz, ez? Oso gauza ezberdinen gatik, baina nolabait, nire egoeran sentitu dianak, ez? Harren bat, gaixotasun baten gatik sentitu da momenturen baten ezberdina, edo ez dakit. Ezaugarri fisikoren bat daukalako, ez da? Julen adibidez, elkarrezketatutako bat, beak afroia dauka. Bai. Ie, polita, dotorea, baina, karo, berak esaten du, jendeak molestatu iten diola. Kalera tezatzen danen, be aktorea da, eta guazeneko aktorea izan da ezaguna baita, eta basekia zein. kaletik dabilenen, jendea, ia ikutza juten zaiola, eta pixkat, orduan, bakoitzak bere arrazoiak ditu, baina denak gutxi gora bera ardibeltz. Ados, eta ardibeltzoien artian, zein da elkarrizketatu dizuzuna? Boentxe esan dezun gaztia, zenba pasadia ia? Lau gazte. Lau gazte. Berezin ditugu bosaio, eta hola da, lau gazte elkarrizketatu, eta gero ingeana da denak artalde baten ondoan fisikoki, benetako artalde baten ondoan eseri, eta tertuli nahitu gea bostok batea. Orduan gero jain dugu talde tertulia modun edo. Vale. Eta lau elkarrizketatu horiek oso gazteak, eta oso interesgarriak lauak, Ze oso testigantza diferentea dituzte ezberdinak euren artean ebai, eta merezi dute.